Egunon, angelu zorrotz baterako arrazoi trigonometrikoak definitu ditugu. Eta nola definituko ditugu arrazoi trigonometriko berberak sin, kosin eta tangentea 0 eta 360 gradu arteko angelu baterako? Gogoratu angelu zorrotz baten arrazoi trigonometrikoen definizioak. Sin alfa, aurkako katetoa, zati hipotenusa. Kosin alfa, alboko katetoa, zati hipotenusa, eta tangente alfa, aurkako katetoa, zati alboko katetoa. Eta nola definituko ditugu 0 eta 360 arteko angelu baten arrazoi trigonometrikoak? Zirkunferentzia goniometrikoa marraztuko dugu eta horretan oinarrituko gara. Zer da zirkunferentzia goniometrikoa? Zentroa 0,0 puntuan eta erradio bat duena. GeoGebra programa erabiliko dugu azalpenak hobeto ulertzeko. Hemen daukagu zirkunferentzia goniometrikoa. 0,0 puntua da bere zentroa eta bere erradioa bat da. Marraz dezagun bere gainean angelu zorrotz bat. Nola? X ardatzaren parte positiboan mugitu ez den aldea eta mugitu dena lehenengo kuadrantean egongo da. Angelu hau da zorrotza. Beti lehenengo kuadrantean mantentzen bagara angelu zorrotz bat izango dugu. Mugitu den aldea eta zirkunferentzia goniometrikoen arteko ebaki puntua markatu dugu. P puntua da bere lehenengo koordenatua X ardatzan markatzen duena eta bigarren koordenatua Y ardatzean markatzen duena. Horrela eginda, triangelu zuzen bat daukagu hemen definituta. Triangelu zuzen hau erabiliko dugu angelu honen sin eta kosinoa zehazteko. Angeluaren sinoa, aurkako katetoa, zati hipotenusa. Eta zeman neurtzen du hipotenusak? Hipotenusa erradioa denez, bat neurtuko du beti. Aurkako katetoa I koordenatua da, bigarren koordenatua. Berez, bigarren koordenate honek emango digu sinoaren balioa. P puntuaren bigarren koordenatua da. Kosinoaren balioa, alboko katetoa, zati hipotenusa bat delarik. Orduan, angelu honen kosinoa honainoko distantzia izango da. Beraz, P puntuaren lehenengo koordenatuak emango digu kosinoa. Angelu zorrotza den bitartean, horrela izango da beti. Sinoa, bigarren koordenatua. Kosinoa, lehenengo koordenatua. Eta tangentea. Tangentearen definiziorako ez dugu erabiliko triangelu hau. Handiagoa den beste hau baino. Zelan osatu dugu triangelu handi hau? Tangentea definitzeko hauxe egiten dugu. Marrazten dugu bat 0 puntutik pasatzen den vertikala. Eta mugitu den aldea luzatuta vertikal hori ebakitzen duen puntua ere marrazten dugu, markatzen dugu, Q puntua da. Esaten dugu puntu honen bigarren koordenatuak definituko digula tangenteren balioa. Angelu honen tangentea izango da. Zergatik? Triangelu handi hau hartzen badugu, angelu honen tangentea triangelu handi honetan izango da. Bere aurkako katetoa, hau da distantzia guzti hau, zati alboko katetoa. Eta alboko katetoa bat da, erradio delako. Beraz, angelu honen tangentea Q puntu honen bigarren koordenatua da. Beraz, P puntuaren lehenengo koordenatu honek angeluaren kosinoa adierazten digu. Kosin alfa, beti. Eta bigarren koordenatu honek angeluaren sinoa adieraziko digu beti. Angeluaren sinu, sin alfa. Eta Q ebaki puntu honen bigarren koordenatuak angeluaren tangente adieraziko digu beti. Tangente alfa. Definizionen zabaltzea. Angelu handiago bat baldin badaukagu, adibidez halako bat, bigarren kuadrantean dagoena, nola definituko dugu angelu handi honen sin, kosin eta tangentea?
lehen mantendu ditugun irizpideak erabiliko ditugu berriz. Angeluaren kosinoa eta sinoa ebaki puntu honen lehenengo eta bigarren koordenatuak adieraziko dute, eta angeloren tangentea adierazteko, mugitu den aldeak ez du mozten vertikal berdea. Zer egin orduan? Mugitu den aldea luzatu, vertikal hori moztu arte, eta mozten duen puntua hauxe da bat, kasu honetan, -0,75. -0,75 hori da tangenteren balioa. Ikusten dugunez, angelo honetarako bigarren kuadrantean dagoela, kosinoa negatiboa da, sino positiboa eta tangentea negatibo izango da. Hirugarren kuadrantera pasatzen bagara, hemen daukagu P ebaki puntua eta hortxe daukagu aldea luzatuta zuzen honekiko beste ebaki puntu hau. Honen bigarren koordenatua tangenteren balioa izango da, eta puntu honen lehenengo koordenatua eta bigarren koordenatua hurrenez hurren kosinoa eta sinoa. Angelo honen arrazoi trigonometrikoak zehaztuta geratzen dira horrela. Angelo honen kasuan, hirugarren kuadrantean dagoela, kosinoaren balioa negatiboa da, sinoren balioa ere negatiboa da, eta tangenteren balioa positiboa da. Eta laugarren kuadrantea dagoen angelu baterako, ebaki puntu honek adieraziko digu angeloaren kosinoa zenbat den eta angeloaren sinoa zenbat den, eta tangentea beti vertikal honetan bilatu behar dugu. Ebaki puntu honen bigarren koordenatua da tangenteren balioa. Ikusten dugunez, laugarren kuadrantean dagoen angelu baterako kosinoa positiboa da, sinoa negatiboa da, eta tangentea ere negatiboa izango da. Angelo handitzen jarraitzen badugu, azkenean buelta osoa eman da izango dugu, eta mugitu den aldea geratuko da mugitu ez den aldearen gainean. Orduan 360 graduko angelo izango dugu. Zein da 360 graduko angeloaren sin eta kosinoa eta tangentea? P ebaki puntua 1 eta 0 direnez, kosinoa 1 izango da, sinoa 0 izango da, eta tangentea ere 0 izango da. Jarraian, ariketa bat proposatuko dizut. Ariketaren lehenengo atala. Bete ezazu ondorengo taula. Horretarako, ireki GeoGebra fitxategia, mugitu angeloa hau lortu arte, eta eman erantzuna. Bigarren atala. Kontuan izan 30, 45 eta 60 graduko angeloen arrazoi trigonometrikoen taula hau. Balio zehatzak dira guzti hauek. Atal hau erabilita angelu horiekin erlazionatuta dauden angelu guzti horien sin, kosin eta tangentea zeintzu diren eman behar dituzu.